Pampi Zentemari naiz, Landibartarra, Landibarren munuan laborari. Guretzat, EPSI beharrezkoa da, logika bat da, ELB sortuz geroztik borrokatzen gira laborarien defendiatzeko, baina bereziki eskual herriko laborarien defendiatzeko. Hortarako tresna behar dira, laborantza ganbara sortu dugu, ere laborarien defendiatzeko, baina ere politika berezi batzu martxan emaiteko, eta horitan bez laborantza iraunkorra, eta herrikoia. Eta orain iduritzen zaugu logikoa dela ere, EPSI bat sustengatzea, tresna instituzionala behar direlako, profesionalak, eta ere politikoak, administratiboak laborantza hau hemen gure nahi dugun laborantza hau iraunarazteko. Nik zinez pentsatzen dut, eta ni bezala laboraria initzek, gorpuz bereko puskak edo atalak girela, gu besuak edo zangoak izanen gira, behar bahan burua da handa, bestakit batzutan burua hemen da, baina gorpuz berekoak girela, eta ez dugu beldur izan behar kostaldearen zat, elgarren osagarri gira, behar gaituzte mundu, baserritar mundua baita hemen, eta gure beharra baute, eta guk ere ehen beharra badugu, elgarren osagarri gira, eta ni naturalki hartzen dut, gu solidarioak edo izan gaitezen haiekin, haiek olako inguramen ederra zainduz, ere janari sanuak eskainiz, eta heien laguntza ere izanen dugu, kontsumitzaileak maitira, eta ere masa kritiko handia baita, jende hainiz baita, eta horiek beren hautuekin sustengatzen dutelako ere gure kasuan biharko laborantza.